Magoas, ¿eh, Nico? Bere karreranena astapenean interpreta bezala aritu zen Durangoko amater antzerki talde batean. Eta laister, telebistan ikusteko aukera izan genuen Goenkaleko telesailean. Orain dela gitxe eta gauza mordo egin ostean, aktore revelazio Goia saria irabazi egin du bere paperengatik Handia filmenean. Eta orain momentu honetan bakarrik esan dezaket, ongi etorriko ora, Eneko Sagardoi. Eskerrik asko alesi gartu oso pozik etorrik naz. Zelan zaude? Oso ondo, bai. Oso nekatuta, gauza asko egin eta gero, hilabete hauetan, baina posi alanean azteko prez berriro. Bueno, mi esker plentxeara etortxagatik, plentxea telebistari elkarsketa hau eskaintxagatik, badakigu, bai. Ja, azkenengo koletazoak direzela, eta eskerrik asko. Azken elkarrizketa, azken, daukago ja... Goien arira zuekin da, momentuz, oso. Baina esken niretza plentzia eta plentziako Leire Gondra, referente dira, ez? Orduan, deitu ninduzu nien esan, zelan esalez, eta oso pozik etorri. Ba, mi esker, aldez aurretik. Bueno, hasiko gara elkarrizketa modu oso original batean, ikusiko duzu inoiz ez dizutela galdera hau egin, non jarri duzu Goia? Esto estoy en el calderón. Benetan. Inoiz eres. No, pentsatu dut lehen, eh? Bai, inoiz eres. Pasada bat, es que... Plentzia telebista... Es otro nivel, jai lebe. Bai, hori da. Txeko salan da, apal baten, nire magna izan jarrik telebista gainien, oza, telebista gaineko apal baten, ze telebista gainien, zindu pantalla plana, zeka el Goia. Eta ez, jarri gendun apal baten salan, eta dago lan telebistara begira moduan, un poco la... ahi... bastar baten, eh? Gu sofan, bizkarra ematen, eta... Bai, nahi dote nien ikusteko, hortxe. Bai. Eta etxetik sartu zenean Goia hori, zure familia ze aurpea jarri zuen. Bueno, oso pozik. Amagia ikusita zeukan, ze Madrien egon zan nigaz, baina itak ez, eta ondo, pozik, ba, daneri kriston inpresio egiten dut, zio lan eskuetan eukitzen niri bebai, helenen goz, eta eske pisatzen dago, parece mentira, bai, pero bai. Eta zu momentu hori batean ikusi zenuen zure burua hori, Goia irabazle moduan? Bai. Jaio nintzenetik. Benetan. Bai. Ez, hombre, baina nominatzen zaituzten nien, ba, lehenengo ikusten dozuz beste lehiakideen lanak, eta orduan esaten dozu, bueno, nik egin duten lanetik, hau daukat eurak ez daukiena, eurak hau daukien nik ez daukatena, orduan, pues, 25%, aukerak bai ikusten dozuz. Zaiatze zara egia da urroko egunetan ideia horik burutik entzen. Baina, bueno, egia da amairu nominazioekin pelikulan, ba, esatezen duela, hombre, punto batzuk eukingo, taz, baina aurten bereziki hain desberdinak izan die lau hautagaione pelikulak eta antzespenak, ez eguel haulan faktore garbirik esaten doztena, pues, ba ganar este, oso zaila itein jaten. Eta, zuk esaten duzun moduan, hori, amairu nominazio eta azkenean amar zari irabazi dintzituela Handia, zu, pelikula errabatzen zeudenean, o grabatzen zeudenean, momentuaren batean ikusi zenuen pelikula hori hainbat sari irabazle izango zala, edo posible izango zala hori? Ke ba, a ber, egia da, rodajean, taldeko asko esaten zutela ez, edo argiagatik, edo niri ere bai, eneko ikusiko da zuzen bat sari, edo, baina komentari horrek solte gelditzen die, baina oso zaila da, ze, jakin behar dozu horretarako hori asmatzeko urtean zehar ze pelikula estrenatuko dien. Ze horren arabera izaten da ere bai. Inundik inora ere, ezken nuen espero zan, amairu nominazioa taratzerik, eta are gutxiago amar Goia sari irabazterik, bihurtu dalako Handia historiako hirugarren pelikularik sarituenean. Orduan, ostia, hori rodatzen zauzuenen pelikula, badala eguneroko lan bat, plato baten, ez haude horretan pentsatzen, eta gainera guzti toksikoa izan aldala ere bai, zegoek lan ez dugu horretarako egiten ez. Lan egiten dugu, historioa kontatzeko, gero sariak badatoz, ba, ondo, jente gehiago urbilarazten badau zine saletara, bestela, ba, bueno, pues, prestigioa eta... Bueno, eta pixka bat atxera begira, ze momentuan hasi zen Eneko Sagardoi aktore izaten? Ba, ez dakit. Osea, nik txikitan... Bueno, oso gaztea zara, bai, oso gaita lagurte dituzu. Ama bi urte ditut.
Sorti, ¿te imaginas? ¿Eh? De repente, tiene 12 años, tal, es menor de edad, no puede ir a la Plencia Televista. No, a la Plencia Televista no puede. Es, ba, txikitatik, oso txikitatik. Nien nintzen konturatzen, baina, bai idazten abezen ipuinak eta etxian, eta gero iten abezen etxeko salan. I hacía como tickets, eta gurasueri emon, eta nira nahia jartzen aben musika aparatuekin. Holtzan ni. Nira nahia, hor. Musika aparatuarekin. Eta orduan ikusten otorra zin nintzen lapur bat jolasten eta disfrutatzen, gero ikastolan beba, hien hemen ez futbolera jolasten taulako hausak, ba, hien abezen tontokeriak, lagunekin, dantza, antzestu, eta mitiko belaunetan jarri zapatillak azerte lenano eta olako gauzak. Eta hola, napurka-apurka ikastolan gero antzerkia geunkan, eta amala urtekin iraben nire lehenengo antzeselana ikastolan, eta gero ja, Durangoko karrik antzerki taldien hasi nintzen, eta 18 urtiekin goen kalen, eta bueno, gero beste gauza batzuk, eta Plentzia Telebista gaino. Plentzia Telebista, eh? Osea, eske ez da, no es cualquier cosa. Eh? Kontuz. Kontuz, kontuz Plentzia Telebistarekin. Plentzian, Leire Gondra bizi da. Ah, Leire Gondra, bai. Orduan, esan nahi dut. Emetik hurbil dago, bai, kontuz, beti dago emetik, eh? Leire dago beti presente. Bai. Beti, dauka gaitasun hori, batek daki. Bai, bai. Kontuz, esan nahi dut, batzutan azten gara berro eta nolan. Ez. Leire Gondra... Bueno, eta Leire Gondra pizka bat alde batean gutxi da. Aktore gaztea, eski izan dituzu gauza pillo eta hogeita laburte dituzu eta aktore gaztea zara. Eta konturatzen zara zeharin gertatu den guztia edo konsiente zara zeharin gertatu den guztia edo... Nik ustot bizitzan baduzela gertakizun batzuk bai honak edo txarrak hain intensuek izan da, nik ustot denborarekin hartzen da bela espazio fiziko bat zure bizitzan, ez? Nik oin begiratzen dutuko horietara nominazioetatik eta dana oraindik da nebulosa bat, eta hori gertakizun on bat izan dela. Baina oso handia da, eta saiatu harren zure neurria topatzen, eta oinak lurrean izaten, eta ez hori gauza bat da, baina nadie tekitak ezea una selva brutal, sartze zarena hiru hilabetetarako, elkarrizketa pila batekin, jende pila bat ezagutzen, lan elkarrizketa berriekin, kontaktuak egiten, orduan nik uste dut, hemendik urte betera arte edo, enaizela ondo jabetuko pasatu duan guztiarekin, ez? Baina uste dut ondo dagoela ere, bai, no podemos ser super conscientes de todo lo que nos está pasando en la vida todo el rato, no? Yeah. Ez dela ezken nuke igual momentu ere biziko. Baina bai uste dut, ego naizela nire lekuan, hori bai. Enaizela, bueno, naizela soratu, evidentemente, baina... Bai, betiko eneko esarela. Bai, por supuesto. Bai, sariekin pasatzen dena da gehiago, edo nire sentsazioa da, kanpotik begiratzen zaituztenen begirada bai aldatzen dela asko. Badirudi, goia bat daukatenetik, jende batek begiratzen ditestaki nola, edo esaten ditestaki zer, edo Bilbon jendeak ezagutzen hau, ez? Bilbonen hau inori, zinork ezagutu nahiz eta bost urte lanean. Eta orain bai, baina pasatzen dena da, eta gero konturatzen naiz ni ere bai, beste norbait saritu izan dutenean, agian nire pertzepzioa berekiko ere bai aldatu izan dela. Ez, honegia dauka ez dakiz zer bat, joder. Baina gero norbera, ez absurdua da, esan nahi dut, niko ia badaukatelako zer aldatu da. Aktore hobea naiz? Ojalá, sari bat emateak aktore hobea bihurtuko bazintu, ez? Baina ez da holan. Orduan, bueno, gehiago da sarien efektua kanpotik ikusten da zeo zer barruti sentitzen dela, baina zenik. Bueno, bai, hombre, ilusioa egiten da hau, da hori handi bat, baina izate zer aldatu da. Baina, adibidez, beldurra ematen zizun goia hori irabaztea, porque beti hitz egiten da, adibidez, bai. Ba hori, del éxito, ez? De, bai. Bueno, de ze polita den, sari bat irabaztea, ez dakit zer, baina bebai, igual beldurra ematen du pizka bat, ez? Osea, zer etorri bai. Alden, edo zelako mundua aurkitu dezaket, behin goia hori irabazita. Bai, guztiz. Nik hausnarketa pilo bat egin dotaz, hilabete hauetan, gai nik uste nahiko potoluen inguruan, eta horretariko bazen arrakastana. Nik baneukan nola baiteko beldur bat esposizio mediatikoari. Ni nator bi hiru proiektu nazionali eskoa esatetik. Besteak beste arrazoi hauen gatik, ez? Baneukalako horik esposizio bat eukitzeko, ziren proiektuak izateko. Proiektuak badira, kristonak, esaten, ba, bueno,
ordaindu beharreko presioa da. Kontua da, ni pentsatzen esaten nuen, bale, bien, zer da arrakasta, ez? Elkarrizketetan nire galdetzen zidaten, wau, hau da zure arrakasta urtea, éxito tras éxito, eta galdetzen diozu zure buruari, zer da arrakasta? Zer da arrakasta? Arrakasta da goia bat izatea? Arrakasta da Hollywooden lan egitea? Diru asko izatea da arrakasta? Telebistako serie ezagun baten arrakasta, izatea arrakasta da? Instagramen milioi batetik gora jarraitzea izatea arrakasta da? Eta orduan ni jartzen naiz galdera horrekin, ez? Eta esaten dut, bueno, eske zentzu horretan, orduan, eske niretzat arrakasta ez da hori, orduan, niretzat arrakasta ez da existitzen, gehiago gustatzen jate berbaiti satisfakzio bat, etaz. Ez, niri ematen di satisfakzioa, pelikula on bat egiteak. Edo ematen di satisfakzioa, lan egin duan zuzendari batek, deitzea eta esatea, berriz ere zurekin lan egin nahi dut. Edo etortzea emakume bat, etorri zitzaidan moduan, esatera, begireneko aktore moduan, ez aitut asko lanen ikusi, baina elkarrizketa honetan bai, eta asko unkitu ninduzu. Niretzat hori, komunikatzea, esatea, eragiten dugu pertsonen bizitzetan, niretzat hori bai da satisfakzio bat. Zein da zentzu alde ona niretzat arrakasta ez existitzeana, osea, ez da ezer materiala, ez esan nahi dut, noiz da arrakasta? Noiz da? Ez da hitz bat, ez da eginkizun bat, da, ez da akzio bat arrakastara eramaten zaituena, ez? Da, sentimentu bat, kasi. Orduan esaten du, arrakasta orduan ez da existitzen, da, ni pozik egotea edo ez egotea. Zer da alde hona horrena, porrota ere ez da existitzen, orduan lasaien gauzak. Eta jazta. Baina adibidez, bebai, esaten duzu, hainbat proiektuari ez haitz esan diot, ez haki zer, bai, baina askotan igual, esan nahi dut, arrakasta bilatzea, oza, arrakasta igual da bebai, el poder elegir, ez? Osea... Adibidez, adibidez. Ezakit, eh? Ba, osea... bai, niretzat hori da privilegio bat. Osea, gaur egun 108 dedikatu algara honetara, aktoreen artean. Orduan, niretzat da azteko privilegio bat aukeratu alizatea. Hemen egotea da privilegio bat, benetan. Orduan, hombre, baina eske hori da realitatea. Zuk altxatzen duzu kubo hau eta daude 40 aktore hemen. Et Madrilen zaudenean, ez da, barbaridade bat. Euskal Herrian igual gutxiago, baina ala eta guztiz, langabeziaren tasakor jarraitzen du. Orduan, ikusten dut badukagula erantzun, kizu matere lanean aktiboari garen jendeak. Ezin gara ere izan itxuak, esan nahi dut, oso polita gelditzen da, alfombra gorria, traje bereziak, ez dakizera, i me encanta. Eta da, show bat, eta beharrezko show bat da, gure lana saltzeko eta salgarria egiteko. Orain, horrek ez dukentzen gu aktore izateaz gain pertsonak ere bagarenik eta begiak ditugunik eta altxatzen duzu burua eta esaten duzu ostia ni lanean nago, baina ez dakizen ba jende dago hemen, ez dakizen ba lagun, borrokan, mikroteatro baten, ez dakinon, kasetari moduan hasi dena, ez dakizen, dirua irabazteko ez daukalako aktore moduan lan egiteko aukerarik. Orduan esaten duzu, realitate hori eskutatuko dut, ba ez, ba aprobetxatuko dut, daukadan foko batutan absurdo hau, eta erabiliko dut horretarako. Ezke asko, adibidez, kesatzen dira, ba hori, goia adibidez, ora, goia edo goiaren inguruan dagoen gauza guztia dela, como un escaparate, eta azkenean dela espejismo baten moduan, ez? Bai. Gero, ba hori, hori izan duzuna, langabezia pilo dago, eta bai, bai. Azkenean uneko sortxia bakarrik egin, bai, altu, bai. Egin, al, esan nahi, egin nahi duena, eta hori, ez? Osea, zeran bizi izan duzu zu hori. Osea, zerbait ikusi duzu ez aizuna gustatu edo ez aizuna... Egunero. Egunero, baina inkoherentzia handi badalako. Inkoherentzia handi bada manifa baten egon, salaketa hau egiten, eta gero alfombra gorrian firma, gamaltuko firmei trajeak eskatzen egotea. Ze pretentzio daukazu? Ze behar daukazu zuk aktoren moduan, zure lan nahi dozu. Zure lana da pelikula bat egitea, ze pasatuko litzateke ni horrela joango genitzeko hietara. Ba, goiak eta sariak botereak antolatu dituela. Eta boterea da gizonezkoa, heterosexuala eta diruduna. Eta horrek jartzen du aktorea haien interesen menpera. Eta hori apurtzeko izan behar zara oso ausarta. Niretzat badu da apurtzeko beste modu batzuk, agian gure lana oso kolokan jarri ezin esteitzaketenak direla adibidez proiektuak aukeratzea edo proiektuetan ikuspegi ezberdinak txertatzea eta exigitzea. Baina nola joaten dira aktoreak galetara? Emakumeak nola joaten dira? Zein da presioa? Hori kasualitatea da? Haiei gustatzen zaielako da? Ez. Agian gustatzeko zaie gustatzen zaielako orain absurdua da pentsatzea
hori ala dela guri ala gustatzen zaigulako, ez. Agian gustatzen zaigu, baina gustatzea gustatzera derrigortu gaituztelako interes batzu daude eta zinak ez du, baina historikoki da show bada eta jendearentzako opio bada ikustea famatuen bizitzak eta ematea gu denok aberatsak garela. Nik esmokin bat lehenengoz nire bizitzan egun horretan jarri nuen eta cesio bat zen. Nik urrengo egunean bueltatu egin nuen. Entonces, adibidez, elkarrizketa batzuetan komentatu egin duzu momentu horretan zeudela, ba hori goietan, promozio egiten ez dakit zer, langabezian zeuden eta langabezia egoteagatik ematen zizuten diru hori inbertitu egin behar zenuen horretan. Osea, hor dago be bai, hor gaizki ulertu bat egon zen eta neko lio izan zen, baina bai. Hala zen, ni abendutik langabezia kobratzen ibili naiz. Emanaldi solte batzuk izan ditut antzerkiarenak, orduan gelditu egite zen langabezia eta horrengo egunean aktibatu. Ze hori ere argitu beharra izan nuen edabideekin. Badago promozio bat pelikulek derrigortzen zaituztena egitera. Nahi. Kontratuan firmatzen duzu eta haiek ordaintzen dizkizute gastuak. Baina badago beste promozio bat dela pertsonala aktorearena eta daukerako inork ez zaitu derrigortzen. Eta nik erabaki nuen egitea eta Madrilera jo nintzen hilabete bizitzera, goien aurretik. Eta ba, kontaktu ezberdinak egitera, horretarako dirua behar da, inork ez dizu ordaintzen. Eta ni momentu horretan lanik gabe nengoen. Baina ezken niretzat absurdua titularra izatea Eneko Sagardoi ganador del Goya ez da enparo. Absurdua da, 1980 ez paroan. Ez langabezian. Langabezian, haietariko batzuk langabezia kobratzen, baina beste batzuk RGI-arekin, edo beste lan batzuetan ez, ezin daitezkelako netara dedikatu. Orduan, niretzat albisteak izan beharko luke, un actor o una actriz, oraindik albiste fuerteagoa, se dedica a lo suyo. Hori izan beharko litzateke albistea, ez? Baina berriz ere topatzen gara lehen komentatu dugun koherentzia horrekin. Suposatzen da Goia bat irabazten baduzu bizitza soluzioan duzu zaizula, aberatsa zarela eta arrakasta daukazula, ezta? Jo, eske galdetu ara joan zen aktore bakoitzari zein den bere egoera. Eta noiz egin zuten azkenen gozlan. Hori, eske, azken, oza, eta be, bai, gertatzen dena da, aktore eta aktore zapillo daudela Goiarekin, eta egon dira urte pillo langabe, oza, bai, langabezian, bai. Eta orain daudela langabezian, esan nahi dut, que azkenean hori ikusten da, hori, arrakasta modu batean, lehen izan duzu bezala, bai. Eta askotan ez dakit, horrezagatik galdetu dizut, ea zein zen beldurra, be, bai, porque askotan igual, ikusten dute, Eneko Sagardo, Goia irabazlea, ezin diogu lan hau eman, porque claro, Goia irabazlea da, adibidez. Eta orduan, merezi baina, beste lan batzuk. Industria zapur badakiena jakingo du gaur egun katxea ez dela iaia existitzen. Iaia ez da existitzen, esan nahi dut nik ez toko bratzen gehiago orain Goia badaukadalako. Evidentemente igual, ba, nire agenteak gehiago eskatuko du, ba, izango du, zu, Goia badauka. Baina ez Goia bat izateagatik, teorian Goia bat izateak ere ematen dizulako lana ondo egin izanaren titulu bat. Eta esaten dizu, orain Eneko Sagardoi kontratatzeak ziurtatzen dizu, ez daukala zetaz, zertan, baina teorian ziurtatzen dizu emaitza bat. Claro, eta zuretzat hori bebe absurdua da, logika hori. Niretzat evidentemente presio handi bada, eta espektatibak disparatu egiten dira ez, egingo duzun lanei begira, eta evidentemente nire urrengo lana, batez ere zinean izan delako, arrakasta, oso ondo aukeratu behar dut. Eta egin behar dut oso ondo. Ba begira, me lo he pasau todo un poco, eta urrengo pelikula egin behar dudana da, bueno, pelikula txiki bada, euskeraz da, eta ditut lau sekuentzia, zazpi esaldi. Eta egingo du, zuzendaria laguna delako eta historia oso polita delako. Industriaren logikak zer esango lidake telesail bat egiteko, edo pelikula komertzial bat egiteko, orain, zeia badaukat ofizioaren onarpena, orain publikoaren ezagupena beharko nuke ez. Ba, niri guzti horrek apur bat, alpergura ematen dit. Baina askotan be bai, oza, jolastu behar duzu, igual industriak esaten dizuna, eta gero be bai zuk egin nahi duzuna. Ah, bai, bai, klaro, klaro, klaro. Esan nahi dut, porque igual, hombre, bilatu behar duzu zure estrategia hor, ez dakit. Tontoa naiz, esan nahi dut. Hilabete egon naiz Madrilen promozionatzen nire burua eta saltzen. Evidentemente, baina, ja, zu badakizu ze aukera dan egotea produktoren gandik, zuzendarien gandik, idoilarien gandik pausu batera. Gustatzen zaizkizun proiektuetan daude jende horren gandik pausu batera. Hori gaur egun iaia ez dauka inork. Nik, evidentemente, guztiaren gainetik nahi ditudalako historio oso ederra kontatu,
eta personaje oso politak egin, ba nahi dut jende horrengandik hurbil egon. Orduan tontoa naiz eta ni joan naiz lan hori ere egitera, gure lanaren parte delako gehiago gustatu ala gutxiago. Hori da. Bueno, eta Goiaren momentua ja pasatzen ari da pizka bat, bueno, bai. Boragine hau eta etorkizunerako proiektua hitz egin dezakezu edo kasu hor Babitu. Bai, esklusiban, ze gaur... Plentzia telebista. Plentzia telebista, esklusiba. Esklusiba, esklusiba, esklusiba. Esklusiba. Gaur argitaratu dalako, egongo naiz, Meridako Teatro Klasikoko Festivalean, Fedra antzeslanarekin, eta nire ama izango da Lolita Flores. Benetan? Benetan. Hau Leire Gondrak entzuten badu egunen baten. Cuidado. Nik uste guztako ya. Lolita, nire ama. Ni Lolitaren zenean. Ba, ze polita ez, proiektua. Oso proiektu polita da. Egiten dutena Meridan izaten da, antzerkiko aktoreak hartu, baina kartelburu moduan horbait oso zehaguna jarri. Ez eta gure kasuan izan da Lolita, egin duena gainera antzerki desente azken urteetan, eta beste lankideak Juanjo Artero, Tina Sainz, Krispulo Kabezaz dira antzerkiko aktore mitikoak, eta oso oso pozik nago, ze zuzendari oso ezagun batekin da, Luis Lukerekin, Paco Becerra dramaturgoarekin, lan pila bat egiten dute Madrilen, Zentro Dramatiko Nazionalen, eta niretzat oso interesgarria da, eta hurrengo pausua bai nahi nuen izatea Madrilen, antzerkian ikus nazaten, eta uste dut lortu duela iaia plazarik onenean egotea, eta Meridan egongo gara, eta gero Espainia osotik ibiltzeko intentzioa daukagu. Euske, zuretzat adibidez, antzerkia garrantzitsua da, ez da, esan nahi dut. Hombre, bai, klaro, klaro, ezke nik etorkizuna imaginatzen dut, antzerki barik eta mehundo en la miseria. Zine barik imaginatzen dut, mehundire igual en la pobreza, pero prefiero hundirme en la pobreza que en la miseria, egia esan. Osea, gulertzen da ez. Bai. Eta zuri zer eskatzen dizu gorputzak? Itxein duzu ja pizka bat, baina zer eskatzen dizu orain zure gorputza? Antzerkia, zinema... Nire gorputzak orain eskatzen dozte ondartza. Eta deskantzatzea hilabete bai. Bai, izan da oso ondo pasau dut, evidentemente. Baina izan da oso fuertea eta presioa ondia eta esposizio supera ondia. Eta gainera azken asteetan batu da guzti hori, urrengo lan eskaintzekin, kastinekin, aukeratu behar aurrengo proiektuak zeintzuk izan, daukan garrantziarekin nire karreraren momentu honetan, orduan izan da, una agobio de la leche. Orduan, orain berez, gogoa daukat gelditzeko. Azteko, elkarrizketak eteteko, eta joateko itxasora, baina ez. Egongo naiz aste batzuk orain hemen, eta gero banoa Nanteseko festivalera, Madrilera, Bartzelonara, berriro, ikastera. Aste beteko kurso bat egitera. Claro, es que yo también soy suicida, ¿no? Baina, es que no puedo parar. Eta eskatu gorputzak orain kaina sartzea. Ze egon naiz hiru hilabete aktore lana, baina aktore lan bat energia oso ezberdin bat exigitzen duena, eta orain behar do horregaitik gustotan antzerkian proiektu honetan dela klasiko bat gainera dela antzespen aldetik, gestualidade aldetik mutur batera eramate zaituena, ba gogoa handia daukat, ba poner bakurar, otra vez, que es lo que desea hacer, mejor. Bueno, orain dela gitxe, estrenatu egin da Errementari. Bai. Ni ikusita daukat, oso polita, sobre dinak lanagatik, gustatu ditxe dan pillo. Eta hori, ze kritika jaso dituzu edo, zein izan da publikoaren... Ba, Errementarin kasuan arrisku handia geneukan, dalako genero eta beldurrezko pelikula bat, protesikoekin, efektu berezi pilo batekin, ausarta, pelikula oso ausarta. Ba, kritika alusinantea, prentxe espezializatuaren aldetik, genero eta beldurrezko zinema ikusten duten kasetarien aldetik, da, pasada bat. Eta publiko orokorraren aldetik, esango nuke, are hobea izaten ari dela. Jendeak mazpimarratzen duena gehien da asko entretenitzen duen pelikula badela, eta nik uste dut gaur egun entretenimendua bera kontzeptu moduan nahiko gutxi etxita dagoela, eta niretzat oso zaila da entretenitzea. Eta gaur egun, are gehiago, ordu bete terdiz, pertsona bat jarri eta entretenitzea. Eta gainera, deabruekin, eta suarekin, eta infernuarekin, eta ipuin oso polit bat kontatuz, da ni pertsonalki oso pozik nagoen pelikula bada, eta
niri aktore moduan ere balio izan didana nire, bueno, ba, gustuko pertsonaia eta gustuko kodigo baten lanean ibiltzeko, agian teatralagoa, espresionistagoa dena. Orduan oso pozik gutxi iraundu zinemetan, hori bai, oso media ona lortu du, oso media ona lortu du, baina Bilbon lau aste baino ez da egon. Eta hori bai dela pena, oraindik ez dugu ikasi, oraindik ez dugu ikasi, oraindik daukagu aurre iritzi bat euskaraz egiten den zinemarekin. Eta gero ze pasatzen da, ba, 10 goia irabazten dituzunean salak petatu egiten direla. Eta jendeak badirudi oraindik behar duela onarpen bat Madriletik euskarazko pelikulak onak direla sinesteko. Bai, hori gertatu zen bere garaian bebai lorearekin, ez? Osa, azkenean, guztiz. Oskarren kontua ez dakiz ere puntu. Bai, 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 bai. Batean, herri guztietan, bebai, eskertzekoa dela, baina, esko. Baina igual... Begira, eskertzekoa da apostu hasieratik egitea. Hori, hori izango nuen. Después de visto todo el mundo es listo. Joder, tío, es que estala ya lehenengo pelikula egiten dana. Ez diot, euskarazko pelikula guztiak ona direnik. Ez, evidentemente. Baina es que parecemos tontos batzutan, joder. Esaten duzu, ah, vale, bueno, txalotu dute Madrien, ah, barain bai, joango naiz ikustera, aunque zen euskera zera buena. Yeah. Por favor, ez, osea, az gaitezen gauzak esaten pelikula on bada eta gainera euskeraz da. Ez da ona izango euskeraz dagoelako eginda, baina ere bai, joder, eta badirudi kanpotik esan behar digutela zinemetara joateko, eta gero eskara konstiente ere espagoa zinemetara kendu egiten dituztela pelikulak. Bizi garen ez, garai baten non dena eskura daukagun eta dena betiko daukagun guk nahi dugunean ikusteko nahi duguna, badirudi hor egongo dela beti. Eta ez, zinemek ez dute horrela funtzionatzen, ez da, ba, handia Bilbon, oi, Ermentari Bilbon, lau aste egotean niretzat, pena da, laugarren astean filak topera zeudelako. Baina, ba, beste pelikula batzutarako suposatzen dut, are gehiago. Eta adibidez, bi pelikuletan tokatu zaizu pertsonai bat, ba hori, karakterizazio handia behar izan duena, suposatzen dute makillaje orduak morduak izan zirela. Nola bizi izan duzu bi prozesu horiek? Adibidez, handiaren papera egitea batik eta bestean Deabroaren. Ba oso desberdinak izan dira bi proiektuak, ez handiaren kasuan erronka zen evidentemente erraldoi bat haragiztatzea, baina bueno, teknikoki hasieran izan zen erronka, kapaloak, gezurretazko eskuak, aginetako protesiak, eta handian erronka nagusia izan zen psikologikoki bi hilabetez, bueno, burbuja horretan egotea. Ermentariren kasuan erronkarik handiena izan zen aguantatzea 7 ordutako makillajea, gehi 11 orduko rodajea, gehi 2 ordutako desmakillajea. Kristonotzarekin, kaiola baten barruan, eta oso egoera gogorrean. Ermentarin oso gaizki pasatu nuen, eta argi eta garbi esaten dut. Ni berriro baldintza horretan enoa lanik egitera. Ni loko. Orain, personaje protesiko bat egiteko desiatzen nago, asko gustatzen zaidalako. Eta Paulekin berriro lan egiteko desiatzen nago. Baina baldintza horietan ez. Da rodaje bat oso gogorra izan zena, denontzat, ez niretzat bakarrik, baina nik osasunean kalte egin zidan gauza bada, eta no puede ser. Baina bueno, oso harro, ze oso bi pelikula desberdin dira, pertsonaia oso desberdinak izan dira, uste dute eman didala aukera ere denbora gutxian erakusteko antzespen mota oso desberdinak, ez handiaren kontentziotik Ermentariren Deabruaren estandara, eta gero, atzo esaten nion lagun bati. Osea, inoiz imaginatu ere ezingo nituzken bi pertsonaia egin ditut. Osea, flipatuko banitz esaten, ze pertsonaia nahiko nuke egin, zen gustatuko litzake, ezke nuke asmatuko esatera erraldoi bat eta Deabru bat, eta egin ditut. Orduan orain galdetzen didatenean, zeintzu dira zure pertsonaiarik amestuenak. Esaten dut, ba ez dakit, zuzendariren batek buruan izango ditu, ze beti harritu naute ez, orduan. Boa, oso pozik erraldoi bat eta Deabru bat egin izanaz. Bueno, ba, paper horiek benetan oso ondo daudela, eta ni biak handia eta Ermentari ikusi ditut, eta benetan lan polita egin duzula. Ze ondo, hori, bai. Eskerrik asko. Bueno, eta ja amaitzen goaz, elkarrezketa amaitzen goaz, bai. Eta zer esango zenioke orain, momentu honetan, ez dakite, zu hain gaztea izan dabe bai, kastinetan dagoen pertsona bati, bere ametsak lortu nahian.
Beitu, a ber, ni aholkuak emateko naiz inor, besteak beste, nabielako ere esperientzia horretan orain, kastinetan hau, eta zi berri bat naiz. Baina, a ber, ba bai, ba beitu, egin dut lan azken urteetan orduan. Ba, esango nioke, beitu, esango nioke lasai egoteko. Eta, igual ez da inkomertziala, baina ezke holan da. Agian, ez da bola lortuko inoiz honetara dedikatzie. Orduan, que se relaje. Lasai egoteko badirudi relajatzeak relajatzea dagoela lotuta con no exigirte. No, no tiene nada que ver. Jarraitu exigitzen, jarraitu sakrifikatzen, baina relajatu. Relajatu, evidentemente el duko da momentu bat zure bizitzan beharko dozuna dirua irabazi. Jateko eta bizitzeko eta kapritxo horrek egiteko. Baina badago tarte bat gehienok, ez denok, egia da. Bueno, badukaguna margen bat oraindik, gurasoken bizi garelako edo taberna lan egin dezakegulako eta gustora gaudelako, bueno, askatasun batetik probatzea ofizioa. Esango nioke que no pare de estudiar. Formatzeko nik zeozertaz da mutzen banaiz edo da aktore moduan lau urtetako formazio sendo bat ez izateaz. Ni oraindik nabil ara eta ona eta aber, egia da, horrela ezagutu ditu dela, nire bizitzako maestro eta maistrak, eta bestela egia nenituzkela ezagutuko. Baina uste dut oso garrantzitsua dela ere eskola baten egotea, eta etengabe formatzea. Esango nioke ere, emateko balio bat antzezpenari, zein horretara dedikatu edo ez dedikatu etorkizunean, balio bat emango diola asetzen jarraitzeko. Esan nahi dut, estela horretara dedikatzen? Ondo, jarraituko zenuke egiten? Bai, ordainpean, bagian ez, baina moduren batean ere bai, horretara ez dedikatzeak ematen du askatasun bat. Ere bai, esan nahi dut, nik imaginatzen dut eneko 17 urterekin Durangoko antzerki taldean, eta ni baneukan askatasun bat orain galdu dudana. Dudari gabe horregatik saiatzen naiz nire proiektu propioak egiten. Orduan, eta ez da leku komodo batean nagoelako, esango nioke hori, relajatzeko, ez dala ezer pasatzen, bizitza dela holan, uste dut, eta azken hilabetetan gertatu diren gauza batzuek hori erakutsi didate gainera, orduan, disfrutatzeko, eta ez dala ezer pasatzen, ez bada honetara dedikatzen, ez dauela porrot egin. Osea, porrot egitea dela, honetara ez dedikatzeak, suposatuko balizu tristezia handi bat, eta ez dau merezi horrek. Osea, mundua da askoz ere handiagoa sinema egitea baino. Bueltatzen gara horra, ez arrakasta, zer guztiz, baina ezke hori da, baina ezke goia sari bat irabaztea baino. Esan nahi dut, goia sariak zoriontzu egingo zaitu? Ba, tio, goia sari batek zoriontzu egiten bat zaitu, ezke uste dut, behitu, uste dut bizitzaz gauza asko ikasi biozu zela. Sentitzen dut, ni frustrazio bat dukidot goia sari irabazita gero, eta izan da, pasabila dezela bizitzan kolpe batzuk azken hilabeteetan, eta zaten noen, ostia, hiel goia no me está tapando esta mierda, pero ezke, como me va a tapar? Baina ezke importantea beste leku batzutan da, orduan alde hona zein da, ez pasara dedikatzen honetara ere zoriontzu izan alzarela momentu batzuetan. No pasa nada. Orduan, haz lo que tengas que hacer, eta lasai egin, eta disfrutatu, eta barre asko egin. Ezke, benetan, gero esaten duzu, en realidad, osea, bale, elburua bada goia bat irabaztea, orduan orain nik aktore moduan lan egitek ze zentzu dauka. Ja, igual, hemen usten dut, eta lista. Claro. Goia badauka, ja está. Hombre, ez, ezke elburuak beste batzu dira, ezta? Ba, uste dute, mesua oso argi utzi duzula. Intensity. Intensity. Bueno, eta noski bukatu txat emateko elkarrezketa galdera oso interesgarria eta oso originala egingo dizut berriz. Lehen komentatu duzu, ez handia, oza, behin amesten azten bazara, inoiz ezen urkera esango erraldoi baten papera edo deabro baten papera ingo zenuenik, baina amesten jarri eskero, ze papera gustatuko ditzaizuke egitea? Ba... Orain bertan, eta lenguan tokatu zitzaidalako parean, egingo nuke oso gustora sindromeren bat daukan pertsonaia bat. Ah, sí, pa seguir con lo cotidiano. Pa volverte más loco todavía. Bai, hori da. Bai, ez dakit, Asperger bat, edo...
Hori izango zen erronka... Super handia bai, baina ezken niri fizikoki transformatzea asko gustatzen zait, eta... Eta uste pertsonaia horiek direla askotan dauden interesanteenak, eta gauzak argien esaten eta egiten dituztenak, eta badago hor zerbait monstruizatzen edo patologizatzen ditugune perfiletan oso erakargarria egiten zaidana, eta da filtrorik batzutan ez daukatela. Edo oso modu muturrekoan agertzen dituztela haien ezaugarriak. Eta uste dut hori ikusle bezala niri asko gustatzen zaidala. Ze esaten dut ikusten naiz hor. Eta horrek ere beldurra ematen digu, ez esaten dugu, ostia, baina ni espa naiz hori y me siento identificado. Claro, pero es que todos somos lo mismo, ¿no? Orduan bai, holako zeo zer ingo neuke, gogo handia dauka travestitzeko ere bai. Daukat gogo bat, jo, nik egingo nuke super ondo, tio. Ni nahi dut egin travestiarena edo una historia de una persona que está en transición, de cambio de sexo, me encantaría. Baina, uste dut, bai, papero jekin, sensibilitate handia uki behar duzula, ez? Osa, zan edut, bai. Responsabilitate bat dela. Bai, hori dut da bari. Baina lehen esaten aben, lerrotik ere, nahi dut esan, ni aktore bat naiz, eta nik transexual batena egiten badut, egingo transexual batena. Bai. Enaiz bandera bat, orain, kanpokoek ikusten badute bandera bat nigan, ba, egin dezatela bandera bat. Baina nik ezin dut lan egin motxila batekin, esan nahi dut gudari baten egiten badut, ezin dut eraman irrintzi bat bizkarrean, esan nahi dut nik egin godot, gudari bat, te va parecer mejor o peor, baina kanpokoak dira, ikusleak dira ikusten dutena errepente bandera bat norbaiten ganez, gu gure lan egiten dugu, eta balio dezala banderak sortzeko, eta balio dezala ere bai, itzalean dagoen batek, joder, arnaz apur bat hartzeko, eta idazta. Ba, Eneko, mila esker, elkubara etortza batik, oso gustora egon naiz, oso interesgarria kontatu duzun guztia, eta espero dut, eskerrik asko. Hemetik aurrera, ba, arrakasta hori aurkitzea, baina zure arrakasta pertsonala. Hori da, arrakasta pertsonala, hori da. Ba, mila esker, Eneko. Eskerrik asko zuei.